Lekitxotik, kostaldetik barrukaldera arte, olatua dator. Kabizuen olatua. Olatua, zeu esarie, olatua, gehu gara, beti aurrera, beti abantia, aurrera beti. Arratzaldeon, Danori. Arratzaldeon, itxaso, eskerrik asko etortiarren, nahi, eskerrik asko Danori, nire jefia hemen daoz, eskerrik asko, Vitor, Leandro, Andruska. Gaur hemen batu gara, datorren maiatzeko hauteskundietarako niaz batera taldia aurkezteko eta gure programien hildo nagusiak aurkezteko. Lekitxo barri bat, lekitxarren arazuak eta kezkak benetan konpontzeko lekitxo bat, lekitxorako etapa barri bat, eta bebai programiak nahi dau aurrera ikusi, aurrera behiratu, etorkizuneko oinarriak ipini. 15 lekitxar, neuaz batera, ni 16garrena, idea barriak, lekitxo barri baterako, ilusioiaz gaozen pertsonak, biharra etxeko prest gaozen pertsonak, eta ganoraz gauzak etxeko gaozen pertsonak. Lekitxar guztizen alde, danen lekitxar guztizen alde. Talde barri bata, freskotasuna, hurbiltasuna, esperientzia, pertsona formauak, apalak, eta arlo desberdinetan biharra edo arlo desberdinetan mugitzen dizen pertsonak, tiraz taldian parte hartzen dabenak. Gizarte zerbitutan biharretzen dabenak, enplegua sortzeko biharretzen dabenak, industriak edo enpresa sortzeko biharretzen dabenak, hezkuntzan biharretzen daben jentia, hizkuntza normalizazioan biharretzen daben pertsonak, kirol arluan dabiltzan jentia, kultura arluan, turismo arluan, neu garapenian eta bar. Erabakiak hartzeko ikararik ez dauken pertsonak. Pertsona ausartak eta gauzak argi dauken pertsonak. Derecho ekonomikoan lizentziaria. Bizkaiko Foru Aldundian itzen dau biharra gizarte ekintzan, teknikari bezala. Amaia Antxustegi Ziarra. Derechon licenciaria, zuzenbidean. Máster Administración de Empresas. Bizkaiko Foru Aldundiko agentzi baten, etxen da biharra, enpresak eta enplegua sortzen. Gaur egunian be, Amaien Antxerik, sinogotzia da, neuaz. Idoia Sagastizabal. Zuzenbide ekonomikoan lizentziagoa bebai. Bilboko despatxo baten etxengaitxuz biharra. Oier Zuberogoitia Azurra. Ostalaritzako goi teknikaria. Leioako Ostalaritzako eskola irakasle modura dabiena. Mertxe Arritubieta. Kirol zinegotzia birritxan izanikua. Gaur egun Lekitxoko futbol taldeko lehendakaria. Josu Hitza Onaindia.
Izatez, markinara, baina aspaldi lekitxo bizidana. Ja, lekitxarra da. Campeón del mundo, campeón intercontinental, zestalari zeixanikua, mejor zestalari, 1983an, Abel Iriondo Retolaza. Autonoma bat, enpresaria bat, merkataritza, denda txikitsu bat dauko Arraneri kalian. Eguzkine Arrasate. Ingeles filologian lizentziadia, irakaslia. Gaur egun, Lehartibaiko, Markinako, Lehartibaiko ikastetxian danok ezagutzen duguna laboraleko zuzendari orokorra. Isabel Mendigure. Baitxabe, zuzenbidean lizentziatua, bueno. Elektrizista teknikaria, gaur egun, Eusko Jaurlaritza mantenimentu teknikari modura etxendo biharra. Txistulari taldekua, Joseba Izagirre. Zuzenbidean lizentziaua, Europa gaizetan espezializatua, aditua, eta gaur egun Europako gaizak Eusko Jaurlaritzan zuzendaria, Mikel Anton Tarragoitia. Ekonomistia, irakasle modura dabil Bitxorizako Ekialde institutuan. Txistularia, estudiantinako parte bada. Gaur beren egunatira. Zorizona, bale? Nazioarteko zuzendaritzarako idazkaria eta kanpo merkataritzako teknikaria. Bego Larilgoitia Korta. Euskal Filologian lizentziadia. Gaur egun, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza normalizaziorako teknikaria. Saso baten, da hemen, hau esan egin, saso baten, txikisa ginean, egual ekitxon, abade bat, Don Antonio Estegitxe, akorrako zari ekotuz, ezta? Akorrako zari. Orduan, Don Antonio ekitxo bat, gauzak antolatu. Tamborradia, jazetan, gabonetan, orduan, Maite beti duten zan, ama Virginia, ni San Jose. Bera beti duten zan, reina de las fiestas, ni alkate. Eta, beti ginean, la pareja perfecta. Maite Bertiaga Mata. Magisteritzan diplomaua eta psikopedagogian lizentziaua. Erandizoko Ignacio Daldekoan orientadore lanetan dabil. Sabin Sustraeta Goitia. Magisteritzan diplomadia. Eibarreko eskola publikoan biharretzen dau eta Maite Derreaz batera Euskal Hezkuntzako antolatzaile bata. Bego Dolaraga.
Eskerrik asko danori, talde honetan parte hartziarren. Honetxe gara lekitxora datorren olatua. Honetxe gara olatua. Eskerrik asko danori, zeuen deikoria, zeuen ezagutzia, eta ondo zuen biharra bizitzaren agero. Eskerrik asko.